Printzipioz, justo templo berri hau sortu denean, idea sortu zen nolabait ere hemen behian, kolumbarioa egiteko. Nolabait ere azkenean hori da, izango da, aukera bat edo erantzun bat, azkenean gure pertsonekin, gorputzarekin zer egingo dugu. Hau izango da, printzipioz dago pentsatuta, nolabait ere hemen egotea, otoitzak egiteko, jakiteko non dauden, hori pinita eta horregatik, holako idea sortu zen, kolumbariok egitea, ze gaur egun jendea gero eta gehiago sepultura beharrean incineratu egiten dute, eta orduan hori izango da printzipioz erantzuna, erantzunon bat gure kideak leku konkretu baten egoteko eta gu jakiteko non dauden otoitzak egiteko.